Zazpi jauziak eta ostalerra dira jauzien artean ezagunenetarikoak. Ipar Euskal Herriko dantzak dira jatorriz, baina gaur egun edozein festetan dantzatu ohi dira. Jauziak hainbat pausu oinarritzat hartuta sortzen dira. Eta horien bilduma 50 dantzatik gorakoak dira. Hona hemen gaurko dantza ikasteko pausuak. Lehenengo pausua, erdizka, bale? Hau pausu hau landu egin dugu aurreko urteetan eta oso erraza da. Imaginatzen dugu gure korroa, bale? Jartzen dugu gure eskumako oinaren punta aurrera begira, atzeko oina itxi egiten du aurrekoa, bale? Orduan, izango dira bi pausu aurrera, bat, bi, hirugarrena erdira begira, zapaldu aurrera eta itxi. Beste aldera, berdin izango litzateke, bale? Beti hasiko gara aurrean dugun oinarekin. Bat, bi, erdira, zapaldu, aurrera, itxi. Bat, bi, erdira, zapaldu, aurrera, itxi. Bat, bi, erdira, zapaldu, aurrera, bale? Itxi. Musikak esaten baldin badigu, erdizka lauetan, egin beharko dugu jauzi hau lau aldiz. Hau da, bat, bi, hiru, lau. Ados? Hurrengo pausua, jauzi, bale? Jauzi egin dugu zazpi jauzi dantza egiten genuen. Jauzia egiten genuen kanpora eta barrura, bale? Egiten genuen eskumako oinarekin, aurrekoarekin, kanpora, zapaldu, aurrera. Itxi, barrura, zapaldu, aurrera, itxi. Hirugarren pausua izango litzateke dobla. Egingo genuke pausu aurrekoarekin kanpora eta hemetik ja giro. Bat, bi, hiru, zapaldu, aurrera, itxi. Pausu aurrera prestatzeko, bat, bi, hiru, zapaldu, aurrera, itxi. Eta gelditzen zaizkigun azken bi pausuak dira esker eta eskuin, bale? Jauzi hauek norabidea aldatzeko egiten dira, bai? Oso errazak dira. Hasierako posizioan jarrita, bale? Eskatu aldidate, esker kasu honetan, bale? Egingo genuke pausua dira begira, zapaldu aurrera itxi, eta eskuin eskatzen baldin badiate, aurreko oinarekin erdira begira, zapaldu aurrera eta itxi. Aurrekoetan bezala, eskatu aldiate egiteko esker eta hiru edo eskuin eta hiru. Esker eta hiru baldin bada, zapaldu egiten dugu bat, bi, hiru aurrera eta itxi. Eta eskuin eta hiru esaten baldin badiate, erdira begira bat, bi, hiru aurrera eta itxi. Bale? Orduan, horrela ukiko genituzke pausu guztiak. Eta orain bakarrikan jarraitu behar dugu musikak eskatzen diguna. Amaitzeko egiten dugu dantza guztia, bale? Gure abesti honek jauzi esan beharrean esaten du sote, bale? Jakin dezazuen besterik ez, bale? Erdizka lauetan egin ondoren esango du sote eta da gure jauzi. Ados? Erdizka lauetan! Erdizka, dobla, erdizka, esker eta eskuin, esker eta hiru, erdizka, erdizka, eskuin eta esker, eskuin eta hiru, erdizka, erdizka. Erdizka lauetan.
Erdizka. Dobla. Erdizka. Ezker eta eskuin. Ezker eta hiru. Erdizka. Erdizka. Eskuin eta ezker. Eskuin eta hiru. Erdizka. Andresat eta fini.